Mariatxe ginondik inora ere arrakasta handia izaten dute hemen Euskal Herrian da. Hemen nire alboan dudan gonbidatu honek zuek ezagutzen duzu, oraintxe aurkeztuko dizu behar dan bezala Agustinek, baina zer esan di bideo ikusten eginen bitartean. Ez dakizunik zein ongi abesten dituen Mariatxeak. Bai? Nik ez dut hori esan, eh? Gabon. Gabon. Gabon, manu. Gabon. Nik ez dut hori esan. Nik esan dudan azera da, kantatze asko gustatzen zaidala, eta duintasunarekin egiten dudala. Baina hori esan bakarrik ez, hori demostratu egin behar da. Manu. Nik kantu denekin, dantzarena bai. Ez da lekua, eta oraindik eta gutxiago, ez, txantxetan ari, ez, eluke euririk egiko, baina ez. Etzen ausartzen, gizon hau ez ausartzea gauza baten arritu egiten naiz, eh? Hau dan ausartarekin, dan ausartarekin, edo zertara ausartzen da, edo non. Bueno, ikusen zuleo. Erronka guzti egiten diaurre. Manu Maritxalar. Triste bizi naiz eta... Por ejemplo. Milko Baritzore. Hola, bellasita. Hola. Badakat bihotzian, hainbat atzekabe. Maite bat maitatzen dut, baina naren jabe. Sekula izateko, esperantzi gabe. Donostian egon da bilintxekin gogoratzea ere ez dago gaizki, ez? Bai, egizan aukerak eta ederra egin duzu beretan. Bai, eta azkenean aurkezpena ere, ezberdinak eratu da behintzat Manu Maritxalarrekin. Kirola ditua, esataria, aurkezlea, eta beste hain bat gauza, Gabon, zer modu zaude, Manu? Gabon, bueno, gaur agobiatu xamarra badakizu, arraun eguna izan dugu, zarautzen, hotz pixka bat pasau dugu, baita guzti ere, bihar berriro gueltatuko gara, baina arraun denboraldian murgilduta gaude, zuen lehen gonbidatuak esango zizuen moduan, eta, bueno, badakizu lan desberdinetan gabilen ez, ba, bueno, saltxan, beti bezala. Ikusik, ondo bizi duzu hori guztiazu. Bai. Behintzat kexatzen ez gustatzen. Gainera, nik alde hortatik bat dut filosofia bat, eta zera da. Nere lagunak ez ditu triste utzi nahi, eta nere aurkariai ez zaile gehiagik gustatzen ni beti ala egotea. Bai. Bueno, hotxe zaude iruditan, Manu, boxeo izarrak gaukesten perromarilekin. Boxeoa da, zu boxeolari hoia zara gainera, eta gustora egiten duzun beste gauza bat. Ba, inolako zalantzari gabe, gainera, ba, hogeita lau urte badira Pedro Mari eta biok hasi ginela boxeo izarrak programarekin. Gio gainera, ba, bueno, boxeo epaile ere banaiz nazioartean eta bidai desente egiten ditut eta mundua esagutzeko. Eta, ba, bueno, esperientzi oso aberazgarria izaten da. Eta baita, Euskal Herria saltzeko ere. Eta begira, horrek ikusten dugu, bidaiatzen duzu, bueno, boxeagatik eta baita beste saionen gatik ere, ez? Hor, ba, bueno, konkistadorean ere ikusi zaitugu. Kilo batzu gutxia horrekin. Bai, eta egoera oso ezberdinetan, ez? Bai, benetan. Denetik pasatu duzu hor. Aiu bete. Aiu bete. Hori zen guaraniekin erabili behar genuen agurra. Eta bai, ondo ikasi genuen, bai. Bai. Nolako dalako esperientzia? Telebistan ikusten dena, baina askoz gogorragoa. Bai, eh? Bai. Jendeak ez du sinisten, eta beti pentsatzen du, ba, bueno, azpitik antzerbait egongo dela. Ez. Benetan, jendeak telebistaz ezin du sentitu zer nolako gogorra den, eta zer nolako momentu, benetan latzak pasatzen ditugun. Alde hortatik, produktorakoak jaioak dira, bai. Abai. Jaioak dira bete zuik aukeratzeko momentuan. Zer daukazu zuka inbeste erakartzen duena, onerako eta ezain onerako batzuentako? Bai. Ez dakit, baina beti da nik izan da gainera, eh? Ia aur nitzenetik esango nuke. Edo maitatzen haute, edo gorrotu diate, baina normalean jendea nirekin ez da... Bere horretan ez da geratzen, eh? Ez, parean ez da geratzen, hori bai. Eta jo, ez dakit, agian arrokeri bezala ere geratu daiteke, ez, benetan sentitzen dudarako da. Amaikatxo badira, esagutu ondoren bere ala ezan autenak. Irekin beste sensazio banun eta beste erabatekoa zinela pentsatzen nien. Eta baita goimaiako kirolari batzurekin ere, pelotariren bat, eta bar. Bai. Bueno. Egia esan, zuk kirola asko ezagutzen dituzu oso bertatik bertara, ez? Zu ere, kirolaria, bazarelako, ez? Eta telebista saio ere oso ezberdinetan ikusi zaitugu hor konkistadorean, boxeo izarrak aurkezten, informatzen ere bai. Debateetan, abesten. Abesten. Ia, alor guztietan ezagutu dugu, eta orain udara... Dantzan! Dantzan ere bai. Latino dantzan, bai. Bueno, ez dakite dantzan jarri, ez?
ez bain, ez da musikarik, eh? Pareja beharko nuke eta orain bera da beldurtzen ari dena. Bai, zen bat ere ona dantza. Atzo pixka egin zuen, bueno, bakin konfortatuko da. Bai, bai, esan egin da, bueno, udara honetan, besteak beste, konkisturrere grabatzen aritu zaretela, ez? Bai, eta nik parte hartu dudan azkena gainera, orain dela hilabete izan zen, eta ordutik lesionatuan abil. Sentitzen dut, baina beti apurtu egiten naiz. Dana ditutenak eta bi ematen ditut eta azkenean baita garesti ordaindu ere askotan. Bueno, eta hori ikusiko dugu irailetik aurrera, ez? Barkatu? Konkisturri ikusiko dugu irailetik aurrera. Bai, bai, hori suposatzen dut. Gu behintzat egin beharrekoak egin ditugu, orain postproduziokoen lana da. Zure lesioa barne, oire ikusiko da irudietan nola lesionatzen zaren. Bai, asko gustatzen zaie gainean nirekin, niri egurre ematea. Bueno, Manu, baina... Gora berauen guztikin beti hotz zaude, hemen edoan, eta horrela jartzen zaitugu guk. Hori bai, Manu, badakizu guk gauero hemen, bombiatu bakoitzak urrengo egunekoari galdera bat eusten diola. Hauxe da, atzo Maitena Salinasek zuri itxutako galdera. Begira. Zer da, ez da, inora zinen zaitugu. Honeko eta txarrako, nire zatiaten modu. Zer ginetizu ez da? Zer erarikun zu estanda onerako eta txarrerako? Ba, neurri handi batean gainera berak badakiz elkarrekin debateetan eta dantzatzeaz gain lehiatu ere egin dugu elkarren kontra, kaso honetan. Bai, ehunda bat gaztelu iaz grabatu genuen beste realiti batean. Eta erantzuna, ba, ez dakit, simplea izan daitekeen edo agian abstraktoia, baina lehiak ateratzen dizkit, pizten dizkit barruko suak. Bai onerako eta baita txarrerako ere. Nik esan dizu mikrofona pixakora jartzeko, baino hau bat apatzen dizu ez nuke nahi, ba? Zure aurkin horrela xe. Agian hobe ez ikustea gehiago. Ez dakit ba. Bueno, hemen bota duzun erantzuna eta orain zuri tokatzen zaizu galdera egitea. Badak izu zergatik hilotzen duten horre beste mikroa. Irratik goitura. Ah, noski. Uste nuz handatzen dula hor goian dagoen beste neska horregatik. Baina horre bindu, hori da, guazen galderarekin. Begiratu kamarara eta bota izaiozu. Galdera bat bihar hemen izango dugun gonbidatuari. Ba, Donostian gaudela kontuan izan da, beste galdera bat etorri zait bat batean, eh? Baina zera, zela, norgira baziko duen Donostiako estropa da. Baina ez, hori alde batera utziko dugu eta aipatu dut bi idai desente egiten ditu dala eta bat eta beste eta guzti horietan beti gauza bera gertatzen zait. Donostiarekin ezagutzen dutenak denek liluratuak daude. Herriak duen edertasunaz gain zer du Donostiak horren maitatua eta errespetatua izateko munduan zehar. No, hau txe usten dugu galdera biako gombiaturentzako.